Egunon ikasle maiteok. Gaur gure geosferaren kanpo eragileak ezagutuko ditugu. Hala, nola? Ibaietako urak, itsaso edo ozeanatoko urak, airez egindako fenomenoak, edo glasiarraren bidez, edo izotzaren bidez, eta gure landaren bidez eragindakoak. Eta azteko jakin behar dugu, kanpo eragile hauek sortzen direla energiari esker. Baina nork eragiten du energia hori? Adibidez, eguzkiak. Eguzkiak beroari esker, badakigu uraren zikloa sortzen duela, ez da? Ura lurruntzen duela, gero jaisten dela, bai. Eta zergatik jaisten da, beste energia motari esker, grabitateari esker, ez da? Eta guzti horri esker, hori kanpo eragileak ditugu. Zein da faktore garrantzitsuena? Gure klima. Klimak gure paisaia eraldatzen du, ez da? Adibidez, urarekin edo, bai, gure harriak edo paisaiak eraldatzen dira eta haizearekin gauza bera gertatzen da. Baita, izotzekin, glasiarrekin ikusi dugun bezala, ez da? Haizearekin hasteko, haizeak toki batetik bestera eramaten ditu materialak. Baita, materialak txikitu edo zuntxitu egiten ditu. Irudi hauetan, ikusten dugun bezala, ez da? Honekin batera, ibaietan gertatzen den eraldaketak ditugu, ez da? Ibaiak hiru ibilbide ditu eta sortzen diren korrentei esker edo gure paisaia eraldatzen dute. Eta itsasori dagokionez, itsasoko olatuek itsasoa behin eta berriz harrien aurka kolpeka egotea eragiten du eta gure ingurua ere eraldatzea. Azkenik, glasiarrak eta lurpeko urak azaltzera goaz. Glasiarrak gure paisaia eraldatzen dute zergatik, izotzez osaturik daudelako eta izotz hauek temperatura oso baxuan daude. Zer egiten du horrek, gure paisaietako litosfera, harriak eta hortxe dagoen ingurua eraldatzea. Bestetik, lur azpiko urak ditugu. Zer gertatzen da, adibidez, kobazuloaren adibidea nahiko ona da, ez da? Urak hortik pasatzen dela eta daukan harria edo zulatzen duela, hau da, kobazulo bat sortzen duela, ez da? Hau izan da guztia. Beste bat arte.